Eskuin, erdizkata hiru. Eskuin, erdizkata hiru. Eskuin, zote. Erdizkata hiru. Eskuin, zote. Erdizkata hiru. Eskuin, ika. Kontuatu nahi. Erdizkata hiru. Eskuin, Bideko labakan. Zer mos dijo a salmenta gaur? Oso ondo, gaur hotz egiteu eta jendia ez da asko animatu. Sagardua jatea bintzatez. Ez, ardua geixo. Ardua eta sagardua egiten Ardua eta sagardua. Arduak ingeixo. Bai, geixo. Baina lane oso asko iteu da ez daka beste urtetan gehiago saldu. Danak hemen zaudetena zertzeate dantzarik. Bai, dantza taldekoak. Bai, urki. Hirugarren urtia deu, ite deula eta... Da, zemuzko Giro esperientzi polita, jendia eta dantzan da eta oso ondo. Gaztaina saltzen hemen? Zer mos dijoa? Artxaldia. Oso ondo. Saltxalda o... Bai, oaina pixka bat diko baina. Bai. Oaina artean zende xente torria. Jendea guztua. Bai, emate bai, ez? Esatzen zuen kexak egin torri. Ez dauela ondo eginak ego... Urruti dola tikian... Goztua eta bai, baina ez guztela oso nako mendade. Arratxalde oso hemen aldamak izue. Ba, seiten hasia eta zortzik arte duteko asmoak gau, así Dantzaiteko goik ez, ose? Bai, egila esan bai, hankak izoztuta azka. Releboik ez alakazue edo. Releboik ez, hemen ez da releboik. Erki, bueno, azken saioa egin beharko zu igual dantzan eo. Azkeneko, osea, eta... Erki, eskerrik asko. Venga.